Mobibik egunaren bigarren edizioa ospatuko da igande honetan, hilaren 31an Zarautzen. Aspanogi, Gipuzkoako haur minbizidunen gurasoen elkarteak antolatzen du jaialdi solidario hau, eta turismo bulegoa da kolaboratzaileetako bat. Bizikletari lotuta egitarau berezia osatu dute. Irteera egingo da euskal ziklista honenekin, batera herrian barrena, besteak beste, Markel Irizar, Mikel Astarloza, Amet Txurruka eta Mar Zubeldia. Nahi duten guztiek parte izango dute bertan. Ziklistek sinatutako Orbea bizikleta otorea zozketatuko da, eta Angel Urangaren margolana jarriko dira salgai, Aspanogori laguntzeko. Iaz bezala, pertsona ospetsuen taldekako gehienkana jokatuko da. Ia 200 kirolari eta artistek hartu zuten parte iragan urtean. Bestalde, Demode Quartet eta Pirritx, Porrotx eta Marimototxen aktuazioak izango dira, eta polikiroldegi inguruan gune erraldoia jarriko dute, mota guztietako ibilgailu gurpildunak probatzeko aukerarekin. Dazkagu bizikarrak, bizitxoperrak, dazkagu patineak, dazkagu garai bateko bizikleta zaharrak, dazkagu 7 pertsonak ibiltzeko bizikleta berezi bat, espektakula daude, taberna dago, gune bat izango du zentralizatzeko zerbitzu guztiak, eta egokiena da hurbiltzea, denok hurbiltzea eta egun honetan disfrutatzea. Danok Zarautza, udaran etortzen geha, baina udaraz aparten, neguan ere badaudela ekintzak. Eta hau, balde gurten ezen genuen bezalaxe oso berezia da. Bihotzetik egindako abentura da lako. Bata, gure, bata, euskal herriko, horera bata.